Eskerrik asko. Baterian, Ander Hurtado de Saracho. Beste gitarran, Mikel Romero. Buena Getxo Eskuye.
Eskerrik asko. Beste bat arte guzen gara Gorrontzi. Todavía tiene que dar vuelta, Otra vuelta tiene que dar.
Zein ederra zago zen esan daitzak ere, zuretzat ditut handik aurrera gorputzak berak ezin daust. Oreka mantendu, aurkitu, sentitu, lasaitu, zoratu, ezin kendu, gero buruan garatzen doazkenean, bihotzean dut koloren artean beti iluna, abestiak mila zure isiltasuna, zure begietako ispilu aurrean, neure bihotza biluzten da. Ametsak zurekin kumplitu egin barik, gauetako izarren artean nagoni, maitasun uretan, itotan intzanean, zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua. Beti okerra aukeratzeak kalteak ere baditu, errealitatea ezin bizita ametsak, ezin kumplitu, azaldu, jarraitu, geratu, bukatu, esanak ditu, mundua eta denbora nire aurrean orain, gelditu albanitu, erakutsi ez da bena bizitza ontan, mila bider jo dut ormaren kontra, izan nintzen nekarrarekin izketan, zure helbidea eman zidan. Ametsak zurekin kumplitu egin barik, gauetako izarren artean nagoni, maitasun uretan, itotan intzanean, zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua. Ametsak zurekin kumplitu egin barik, gauetako izarren artean nagoni, maitasun uretan, itotan intzanean, zeure basoan aurkitzen zen fruitu heldua.
Mikel Urdangari. Eskerrik asko. Quique Mora.
Zoriontzen dauz, Mutiloko arraunariak, beraientzako gaurko zafia, gaurko bandera, bere izan dira gaurko txapeldunak. Eta esan da bezala, oentxe, sari banaketa egingo dugu, lehenengo San Juaneko arraunari, konkretuki patroiari Maiota Andreakot entratuko zaio, eta gero Zapia, gaurko txapeldunari. Eta hortxe, lehenengo saria, San Juanentzako. Ahí tenemos la entrega del Maiota al patrón de San Juan en el puerto de Donostiarra. Ahí tenemos la entrega de la bandera de la mano de José Manuel Amantelli de Promociones Amenábar a los 20